Gaur tokatzen zait hemen aurkeztia egin behar ditugun jardunaldi hauek, urriaren 15 eta 16, emakumea eta klima aldaketa, Nafarroa 2008, horrela deitu diegu eta horrela aurkezten dizuegu. Erran behar da, topaketaren xedea, klima aldaketaren maila desberdinen gaineko ekintzaren arloan emakumeek duten protagonismoa erakustea eta sustatzea dela. Horren kausak arintzeko zuzeneko eragile aktibo gisa. Haren ondorioetara egokitzeko orduan eta haren ondoriozko arazoen ebazpenean. Nafarroako klima aldaketaren ibilbide horriak adierazten duen moduan, eredua aldatu ahal izango da soilik prozesu ezberdin bat egiten bada. Eta erronka honi irmotasunez aurre egiteko funtsezkoa da emakumeen jarduna. Argi dago emakumeak baditugula beste ikuspuntu batzuk, bestelako bizi esperientziak ditugulako. Emakumeen sormen, talentu eta trebetasun guztiak baliatu behar dira klima aldaketaren borrokan. Emakumeen esperientziaren bidez bestelako soluzio bideak bila daitezkelako. Hori dela eta topaketa honek eztabaidarako gune izan nahi du. Alde batetik, afera honek eragiten dituen ondorioi aurre egiteko, premiazko neurriak hartzeko eta bestetik emakumeak ahalduntzeko. Klima aldaketaren inguruko esparru honetan lanean ari diren emakume ororen ekarpenak aditzera emateko eta aldi berean euren ezagutza azpimarratzeko elkargunea izango da. Denon erronka da eta emakume eta gizon guztiekin kontaktu nahi dugu.